Sarreran aipatu moduan Gipuzkoako Futbol Federazioko presidentea dugu gaur geurekin. Manu Diaz, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, urtebete, honezkero, urtebete, 13 hilabete karguan, Gipuzkoako futbola kudeatzen, zuzentzen, zelako urtea izen da? Nahiko urte interesgarria. Lan asko, proiektu asko hasteko, eraikitzeko, eta gero pandemia garaian, horrek suposatzen dara, azkenian eguneroko kudeaketa zailagoa dela, baina pozik, ilusio handikin, asko ikasi dugu, gauza asko martxan jarri dugu ere bai, eta bigarren urte honetan posible da hasi ginoan proiektuak beste aurpegisakin eta garatzea eta aurrera ataratzea. Akaso lehenengoko urtea izaten da gogorrena, zailena, klubez klub, norberaren pixkat proiektua azaldu, dinamikak aldatu eta pixkat hemendik aurrera dator benetan norberak oinarte hortuan egin dauen lan hori ia emaitzak emuten hasten dan ikusteko momentua? Guk klubekiko harremanak eta asko landuta zeukogun, gogoratuko zate hauteskunde kanpaina oso luzia izan zela. Nahiko mugitua gainera. Bai, eta garai hartan izan ginoan aukera jende asko ezagutzeko eta harremanetan jartzeko. Guk uste hasi bezain pronto lortu ginoan olako epeltasuna eta harremanak sendotzea. Hortik aurrea, egia da, lehenengo urtean ez dozula ezagutzen erakunde honek daukan trukuak eta aurremanak, erakunde ekintzak oso potentia dira, Espainiako Federazioan, Euskal Federazioan ere bai, bertako erakundiak, Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritzak, eta lan hori, edo bide horretan ikasin behar da. Hori, nik uste dut momentu honetan hasi galaia dominatzen, beste proiektu asko jarri dugu martxan, baina egia da, bigarren urte honetan posible izango litzakeela gauza batzuk ikustia eta emaitzak mai gainean eukitzea. Eskuartean daukatzuen proiektuen artean zeintzuk diez zeuen txukunak? Txukunak ez barkatu, kutxunak. Kutxunak, guk dakizuenez oso arlo gizarte, arlo sozialak guretzat oso importantia da. Azkenean gure erakundeak lehiaketak antolatzen ditu eta horrek badauka lan bat, ohiko lana esango genuke. Baina guretzat adibidez egin gauden futbol egokituaren programan edo neska entrenatzaileen antolatzen ari garen kursuak edo etorkinak integratzeko proiektuak guretzat ematen digutelako xarma eta politxagoa dira. Ikusten gabitz, bestiak beste ontsa itxatu duzue futbol egokituko proiektua, duela aste batzuk mojate gine bertatik bertara jarraitu ahal izango den proiektu hori, asmoa pixkat bailaraka lan egitea, eta etorkizun batera begira, zailtasun fisikoak eta urritasunen bat daukaten gazte hauei futbola erramintza baliagarria izan deixela, eta eurak bai lehiaketetan eta, eurak futbolaz egunerokoan gozatu ahal izatea, hori helburu nagusia. Bai, gu hasieratik kanpaina garaian eta gure programak eta olako momentuetan programa egiten dira, zure ametsak eta zuk pentsatzen duzun beharrezkoa dien proiektuak papelian jartzeko, eta hasieratik proiektu hau gure programan, gure papelian bazegoen. Hortarako zeukon Josu Zubia gure plataforman, bera aditua dalako, kirol egokituan, eta federazio hasi bezain pronto hasi ginen lanien. Gaur egun programa Foru Aldundian aurkeztuta dago, eta Foru Aldundiko babesa badauka, kirol egokituan federazioko babesak ere bai, eta oin gauzatzeko momentua heldu zen, Irunen egin ginoan lehenengo froga, eta lehenengo saioa behar den moduko entrenamendua, eta arrasaten mojategin izan zen, oso arrakastatxua, oso politxa, eta oin beste 7 falta dira, eta hemendik udara, beste Gipuzkoako 7 herrixetan egingo dugu saio hau. Oso politxa da, nik beti esaten dut gauza bera, honetaz hitzetan duenean, eta animatzen dut danei berdin da futbolzaliak izan edo ez, ze azkenean 2 orduko saioa dira,
eta nik uste dut zure, ez dakit bizita, baina gauza asko mugitzen dian, olako saio bat ikusten dozunean, eta zure ikuspuntua eta zure fokua erabat aldatzen da. Horregatik, hemendik berriz, ez dakit hurrengoa noiz eta nun izango da, Irunen, Donostian, Azpeitxin, Eibarren, Bergaran, baina albo zue, joan zaitxeste, zuek goiena egon zan bezala, eta nik uste dut han egon gineanak, etxera joan ginean erabat mugituta. Arlo soziala da, sustatzen alegintzen zareten arloetako bat Gipuzkoako Futbol Federaziotik, baina horrekin batera lehiaketetan burubelarri dabiltzen klub askorekin hartu eman zuzena dauketzu. Eta imaginatzen dut askoren kezkak, zalantzak, eskaerak nahikoa antzerakoak izango diesela. Zelan da gaur egun Gipuzkoako kluben osasuna, zelakoa dau, zeintzuk diez dituzten erronkak eta zaitxasunak? Orokorrean nik esango nuke oso une honian gaudela. Hau da, nahiz eta pandemian egon, ekonomikoki klubo eixenak oso ondo indute lan ikaragarri indute, eta hor ez dao, nik uste dut, hor ez dao abia puntua edo ez dao hor inungo kezkaik. Klubak euskela hor arazoak, baina ez dugu ikusten bestakit arazo handia bezala. Bai instalazioak, momentu honetan gaude historikoki da gaur egun daukou lizentzia edo fitxak gehien izan dugun momentuan, zelaixak erabat saturatuta daude, eta batzuk bedarra aldatzeko garaiai heldu jagoe. Hor bai dago eta hain behar dugu lan bat foru aldundiarekin eta udadekin, hor sartu behar da bai dirua edo bai aldaketak eta proiektu orokor bat instalazioak hobetzeko. Hor dagoela, segurazki, erronkaik nagusina. Beste herri batzutan badao, hango arazo hori espezifikoa, adibidez Hernanin aurten bibider uholdeak esan dituztela. Eta urez betetzen diela, bai futbol zelaia eta baita rugbikoa, ez da? Eta jaisten danean urak, erabat lokastuta, lokatza, baina potentia, eta zaila da gero berriz martxan jartzea, eta orduan hor badago horrelako arazoak. Gero, kirol arloan, klubeko kirol arloan, nik esango nuke entrenatzaileak formatzea, eta hor monitoriak eta entrenatzaile berrixak, kurso berriak eta antolatzea beharrezkoa da, eta hor lan asko egin da, aurten 6 hilabeten titulua ditugu 220 pertsona. Datu borobila da, Bai, datu oso potentia. Da, nik uste dut, urte normal baten 100 pertsonak izaten dira. Gure lehenengo urte honetan izan dira 200 piku, baina oso importantia da entrenadore onak izatea, monitoriak izatea, eta direktiboen errelebua. Pentsatu behar dugu, Gipuzkoan 185 edo 98 izango dira erabat bolondrez, eta hor bai dago erronka, direktiboak gehienetan edadetua dira eta errelebua behar da, eta hor federaziotik nola den posible laguntzia, ez dakite direktiboak formatzeko programak, eta beste asistentzia bat edo beste laguntza bat, informatikan edo kalkulari orokorrean, horre lan inbea da. Bestela eta orokorrean, esaten eban bezala, nik uste Gipuzkoako futbola oso momentu honian dago. Eta ze moduz, irakurri izendot, epaileekin, epaile kopuruarekin izendala horre erronka, horren beharrezkoak ditugunak futbolean, askotan horren ondo tratatu ez ditugunak, eta naiz eta hori behizendan beste erronka bat, klubetan jokabide egokien aldeko lana eginda klubetan, besteak beste epaile horreik zaintzen espaldin baditugu futbolak ez daukala zentzurik, ez dalako posible. Da uste dut pandemia garaian beherakada nabarmena egondala. Bai, egia esan hor arbitro asko lagazuten futbola, mazkenia jendeak beste ohitura batzuk hartzen ditu, eta gero hasi zanean berriz, eta aurtengo denboraldizan ikusi ginuan arbitro falta ziela. Egia esan da, nahiko askar etorri da reakzioa, gure arbitroen epaileen batzordiak oso ondo indu lan, eta oso askar, eta
hasi dira, oin dela gutxi, oin dela hilabete bat, isa 60 epaile berrixak. Ze gertatzen da, azkenean oso gaztia diela, eta ikasi behar dabe arbitraten. Eta eskatu dio klubei, nik uste dut, olako iniziatiba nahiko politxak izaten dira, da esatia klubei zaindu behar ditugu epaile gazte honei, ni egon naiz aldageletan arbitruekin 15-16 urteko mutilak dira, eta lagundu behar dugu, beharrezkoa dira, eta gainera futbolaren oso alde importantia dira. Eta, bueno, harrera oso nahi izan da, eta hor gabit, behintzat, ez da arazoik arbitroen kopurua betetzeko, baina lortu behar dugu klima bat, arbitruak, posible danak ondo sentitzia eta jarraitzea eta luzerako gotia gurekin. Noiz ikusiko dugu Orezko Erregional mailan, eta igual zuzendu, igual egon badau eta gure txaku parean tokau emakumezkorik partidu bat epaitzen? Badau, Orezko Erregional mailan, Gipuzkoan epailerik, emakumezko epailerik? Bai, Gipuzkoan dare usteote 14 edo 15 epaile. Eta Orezko Erregional mailan, Baita, batzuk oso onak. Zer gertatzen da, hor daukau, bai neskak eta bai mutiletan, arbitruen zona geografikoak gaizki dao banaketa hori egin da. Hau da, Donostia aldean eta badaren neskak. Hori zen berrontzun, hemen urtiak dara futbol partiduak grabatzen, eta nire itxat toka ikustia, egongo diez. Puntako neska dauzko arbitratzen, adibidez, lehengunean bertan beran gelditzu ziren Real Sociedad Barça, laugarren epailea, arbitran neskia, neska bazan, Gipuzkoarra, eta bada ez bada, egon dira, gure 3 neska Madrilen, hango froga pasatzen, Espainia mailan, eta badao, eta nik usteot, Laizter eukiko gura, primera Iberdrolan, Gipuzkoar bat, baina, ez Debagoiena, edo ez Urolan, edo, hor ez da neskaik arbitratzen. Baina, ez bakarrik neskak, oso arbitro gutxi dare orokorrean gure baian. Eskualdian. Bai. Beste gai bat, eta bukatzen Fanbio, eskola kirola bertan bera geratu da urtarrilaren 28 arte, gutxienez, eta besteak beste Gipuzkoako Futbol Federazioak adierazi dau ez dagoela erabaki horrekin ados. Espero, guk ez dugu beste esenatokik ikusten. Hortik, 28tik aurrea luzatzen bada, guretzat kolpe handia izango litzateke eta gainera ulertezina. Azkenian, kirola izan da liderra, lehiaketak bertan bera uzten, pandemia garaian, ez dugu euki inungo prisaik berriz martxan jarteko, uste dut hor gure erantzunkizuna guztiz argi eta garbi gelditzuela denbora guztia, baina oin gaur egun ez da normala, tanborra da izatea, beste ohitura batzuk libre izatea, anoetara 30.000 lagun joan alizatea, barruko ekintza morduak, bai kulturala, bai aizealdiak baimenduta egotia, eta 25 ume ezin duela jokatu igandetan, ez dugu lertzen, ez dugu ikusten nundik nora doian neurri hori, murrizketa hori, eta horregatik gaur bertan Gipuzkoako 17 federazio ezberdinak bildu gara Donostian, eta prentsaurreko bat eman dugu, hori salatzeko eta errespetu osoz Eusko Jaurlaritzari eskatuz neurri horri buelta ematia eta bertan bera ustia. Manu Díaz, eskerrik asko gaur geurera etortzearren eta bestiak beste Gipuzkoako Futbol Federazioa gerturatzearren. Eskerrik asko zuei eta beti bezala, Xabi, nahi duzun arte.